Kaixo, bideo labur honen bidez, kolon eta ondezteko minbiziaren detekzio programaren baitan, eginkarietan, odola izan dezaketen laginak kudeatzeko prozedura erakutsi nahi dizuegu. Hona hemen, laginen edukontzia non kokatu jakiteko, kontuan hartu beharrekoak. Osasun zentroaren sarreratik hurbil egon behar du. Bero iturrietatik eta zuzeneko argitik babestuta egon behar du. Edozeinek eta bereziki bezeroei arreta egiteko eremuetako langileek ikusteko moduan egon behar du. Edukiontziak eskuragarri egon behar du osasun zentroa irekita dagoen orduetan. Lan txanda bakoitza amaitzean, lagin guztiak edukiontzitik atera eta hozkailuan sartuko dira euren egonkortasuna bermatze aldera. Asteburuetan, iaiegunetan, laginak hozkailuan gordeta utzi beharko dira, hurrengo lanegunean laborategira bidali arte bertan egon daitezen. Goizez, odola ateratzen den orduetan, lagin guztiak hozkailutik aterako dira. Oinarri batean jarriko dira orduan, eta bertan zenbatu eta ongi aztertu egingo dira, hutsegiteren bat dagoen detektatzeko. Hona hemen, hutsegite ohikoenak. Etiketa poltsan itsatsi da eta ez hodian. Etiketa diagonalean itsatsi da. Etiketa hodiaren inguruan itsatsi da. Etiketarik ez duen lagin oro bota egingo da. Gogorarazteko gutuna jasoko du orduan parte hartzaileak eta osasun zentrora joango da kit berria eskatzeko. Okerri itsatsita dagoen etiketa ezin bada behar bezala jarri, bidali mezua helbide honetara. Prevención CCR abildua osakidetza.net eta lagin berria helaraziko zaio. Sartu analitiken moduluan. Egin klik CCR botoian. Formulario horretan, barra kodeak irakurtzeko gailuarekin laginaren CIC eremua irakurriko da eta erregistroa erantziko da. Era berean, CIC eremuaren gainean, teklatuko Enter botoia sakatuzkero, CIC hori eskuz sartu ahal izango da. Enter sakatzean, gezitxo bat azalduko da bertan. Irakurritako CIC-a osabiden ezpadago edo datu okerrak baditu, gorriz azalduko da. Ez da eskaerarik sortuko. Gorde botoian klik eginda, sartutako CIC-i lotutako eskaera guztiak, bolantea eta eskaera zenbakia algoritmotan adierazita, sortuko dira, eta ateratakoen sailera pasatuko dira. Gorde botoia sakatzen ezpada, ez da eskaerarik sortuko. Egungo analitiken prozedura bera da. Txostena inprimatzen da orduan. Bertan, bidaltzen diren laginen kopurua adierazi beharko da
laborategira bidalitakoen kopuruarekin bat datorrena eta gainera osasun zentroaren izena ere erantsiko da. Zerrenda eta laginak ospitaleko laborategira bidaliko dira. Lagin guztiak biokimikako laborategira bidaliko dira, zentroko gainerakoekin batera. Laginak aztertu egiten dira bertan, eta behin hori eginda, biokimikako ekipoan sartzen dira. Biokimikako langileek emaitzak balioztatuko dituzte, eta ondoren, dagokion parte hartzailearen historiara bidaliko dira bide telematikoak erabilita. Emaitzak osabiden ikusgai egongo dira egiteko zereginen artean. Emaitza positiboa baldin bada, erronbo gorri bat agertuko da. Orduan, zentro koordinatzaileak probaren emaitza postaz bidaliko dio parte hartzaile bakoitzari. Emaitza negatiboa denean, aldiz 2 urte igarota, berriz parte hartzeko gonbitea egingo zaio, ordurako 70 urte beteak espaditu. Huts egiteren bat gertatu bada, kit berria, eta beste barrakode bat bidaliko zaizkio, proba errepikatu dezan. Baiezkoa denean, lehen mailako arretako medikuarengana joatea, gomendatuko zaio, diagnostikoa kolonoskopia baten bidez berrezteko. Parte hartzaileak lehen mailako arretako medikuarekin hitzordua eskatuko du orduan. Noski, saiatu euskera, norekin nahi dozu hitzordua?